Itxialdiko lehen egunian, zuzendari jauna eska. Pentsatu nuen zergatikan ez, lan handi egilea ez da. Gero beste bat gero, eskatzaileen erreska. Ta bukatu det denboraz justu, ta egin beharrez gainezka. Itxialdiko lehen egunian, nintzan ondo ustekua. Haudek aukera itomenaren, erritmoa austekua. Haudek unea doinuak landuz, errimari eustekua. Haudek sasoia egitekua, ta ez erakustekua. Itxialdiko lehen egunian, nik neukannik osasuna. Bi aste doazta enkarguek, nolako estuasuna. Gizarte honen goiburu baita, erakutsi eindezuna. Sindrome horrek badu izena, portularrumetasuna. Itxialdiko lehen egunian, zintzota egiari zor. Teknologian ni bezain txarrik, etzen inguruan inor. Esan didate klika ezak han, jitsi hor eta jetsi hor. Doministiku hauekin nabil, estresatuta derri hor. Itxialdiko lehen egunian, nere asmota histori, besten eskek utzi dituzte, urruti eta hilzori. Erteik ez baina EHPZ-ak, einitzake orain ongi, Euskal Herriko pelmen zerrendan akronimoa da hori. Itxialdiko lehen egunian, ETB beti ETB, kultura garan sortzaileen lanak hartzen dituzte debalde. Leioak dira diote eta, leio ez nahi nuke galde, geure buruaz beste egiteko aski altu baldaude. Itxialdiko lehen egunian, zer nolako zoriona, enun sumatzen nora heltzen zen, zenbaiten ezin egona. Esaera zarrak asko ditugu, bat bereziki da ona, pake-pakean utzi behar da, pake-pakean dagona. Itxialdiko lehen egunian, eskaera ontan zetzan, bidali zerbait bertsozaleak, zer entzuna izan dezan. Beazun pixkatere behartzun, Martxelo egilea esan. Oso gustora egin dut eta, lan handi egia etzan.